Arratsaldeon, ohartzerako mende honen laurdena joan zaigu. Gaur, agur esaten diogu 2025ari. Urte honetan, munduan ziurgabetasuna hazi egin da. Ukrainako gerra, Gazako genozidioa, mugazergak, populismoen eta autoritarismoen gorakada. Europak ez du bere norabidea zuzentzea lortzen eta Pirineoen bi aldeetan ezegonkortasun politikoak gora egin du. Baita tentsioak eta polarizazioak ere gobernagarritasuna konplikatuz. 2025 honek testuinguru kezkagarria uzten digu bai. Baina baita Euskadiren etorkizunari begira pozteko eta baikor egoteko arrazoiak ere. Osasun ituna, etxebizitzari lotutako lege eta neurri berriak, ordenagailu kuantikoa, talgoren itzulera, Euskal lurralde guztien arteko elkarlana indartzea, Euskal pilota selekzioaren ofizialtasuna edo San Juan baleontzia uretatzea. Gogoan gordetzen dut baita ere, Garaikoetxea lehendakariari eta haren gobernuari egindako omenaldia. Berak eskaini zuen telebistaz eman zen lehenbiziko Gabon mezua. 1982an izan zen Euskal Telebistaren lehen emizioan. Mezu hartan, eraikitzen ari zen Euskadiri hitz egin zion. Eta berba bat nabarmendu zuen beste guztien gainetik. Itxaropena. Gaurkoan nirea egiten dut hitz hori. Pertsona askok une zailak bizi dituzue. Bakarrik edo triste sentitzen zarete. Gaixotasun bati aurre egiten ari zarete. Senide edo lagun bat betiko agurtu duzue. Indarkeria matxista pairatzen duzue. Zuei guztiei lehen itxaropen mezu hau. Gaurko bigarren mezua etorkizun hobe baten bila Euskadira etorri zareten pertsona guztiei zuzentzen dizuet. Mende honen hasieran 30.000 zineten. Gaur 300.000 baino gehiago. Hizkuntza, kultura eta izaera propioa duen herri batera heldu zarete. Esfortzu, lan eta kolaborazio askori esker bere ongizatea eraiki duena. Demokrazian oinarrituta, askatasuna eta segurtasuna eskaintzen dituena. Kanpotik datozenak hartzen eta gure herriaren parte izan nahi dutenak zaintzen dakien herri batean zaudete. Agirre lehendakariak honela esan zuen, 1957ko Gabon mezuan. Etxetik urrun bizi denak, inork baino beto ulertzen du, atzerrian tratu ona edo txarra jasotzea zer den. Eta gaineratu zuen, gure herrira etortzen denari, gure lurra eta askatasunaren kausa bere egiten dituenari, errespetua eta maitasuna zor dizkiegu. Bat nator ikuspegi humanista horrekin. Pertsona ororen duintasuna da goi helburua. Eta hura lortzeko, gizarte kohesioa eta integrazioa ezinbestekoak dira. Bide konplexua da, konpromisoa eta exigentzia. Norabide bikoitzeko bidea, eskubideak eta betebeharrak. Izan ere, norberaren askatasuna, albokoaren askatasuna defendatzetik hasten da. Urkoarekiko eta komunitatearekiko erantzunkizuna sari naiz. Batzen gaituena gara, eta batzen gaituena partekatzen dugun espazio fisikoa, baina askoz gehiago izan behar da. Errespetua, berdintasuna eta elkar bizitza bezalako balioetan oinarritutako nortasunak batu behar gaitu. Gure kulturan eta ongizate kolektiboan oinarritutako komunitate bizitzak batu behar gaitu. Euskadin hanka bat jarri duzue. Besteare jartzera animatzen zaituztet. Euskadi, gure etxearen oinarriak errespetatzen eta sendotzen laguntzen duzuen guztiena da. Edo nondik satoztela ere. Baina ezin dugu bakarrik egin. Beharrezkoa da guztiok gorputz eta arimaz inplikatzea. Horregatik gaur, migratzaileen komunitatei dei egiten dizuet. Batez ere komunitate hoiek zuzentzen dituzuen hoi. Konpromesu kolektibo hau, eskubideen eta betebeharren espazio komun hau aktiboki defendatu dezazuen. Seguru naiz, hala egingo duzuela. Euskarari lotuta bi hitz, euskaldun guztiok dugu gure herriko bi hizkuntza ofizialak ezagutzeko eta askatasun osoz hoietan mintzatzeko eskubidea. Baita eta nola ez,
gure hizkuntza propioan ere. Baina badira helburu hori zapaldu nahi dutenak. Ibilitako bidean atzera egin nahi dutenak. Inork ez du lortuko, Euskal Herritarrok euskara saritzeko dugun helburua zapuztea, guren barreneko nahia delako. Eta jauzi bat emateragoaz. 2026ari ilusioz helduko diogu. Urte erabakigarria izango da gure etxea, Euskal Etxea, hobetzen jarraitzeko. Kalidadezko enplegu gehiago sortuko dituzten proiektu industrial eta teknologikoak bultzatzen jarraitzeko. Etxe bizitza edo segurtasuna bezalako lehentasunei erantzuteko. Pertsona guztien osasunean edo ongizate integralean aurrera egiten jarraitzeko. Ongizate fisiko, emozional eta materiala. Edo Euskadi munduan zeharazten jarraitzeko. Urte erabakigarria izango da baita ere gure autogobernua hobetzeko. Baina egungo realitateak eskatzeko bada. Espainiako gobernuak konpromiso argiak hartu zituen, baina oraindik ez ditu bete. Momentu honek borondatea eta determinazioa eskatzen ditu. Eta ez dugu ez bata ez bestea ikusten aldebiko azterketara behar bezala iristeko. Denbora gehiegi pasa da. Gure egin beharra da herri honek eman zigun agindua betetzea, eta pazientzia agortzen ari zaigu. Hemen ez gara eskumenez bakarrik ari. Dena eztabaida horretara mugatzea planteamendu faltsua eta simplista izango litzateke. Euskaldunok gure etxea arduratu nahi dugu. Horretarako tresnak behar ditugu, beste batzuen menpe ez egoteko. Herri honen ardura dugunok, helburua argi daukagu, gertu eduki eta senti gaitzazuela. Euskadiri eragiten dizkioten erabakiak, Euskadin hartu nahi ditugu. Horrela bakarrik izango gara gure buruaren jabe. Erabakitzeko askatasuna eta hartutako erabakien erantzunkizuna txanpon beraren bi aldeak dira. Etorkizunari itxaropenez begiratzen diot. Askatasunak badauka herri honetan ereserki bat, dio abestiak. Datorren urteko urriaren 7an, Agirre lehendakaria buru izan zuen lehen Eusko Jaurlaritzaren 80. urteurrena ospatuko dugu. Gobernu hark sensibilidade ezberdinak elkartu zituen batzen gaituena indarrez defendatzeko. Demokrazia, autogobernua eta euskaldunon askatasunak. Euskadirekiko konpromisoaren eredu ere izan zen, eta gogorazi zigun ezer ez dagoela bermatuta. Historiaren haizek berriro kontra jo dezaketela. Gure etorkizuna prestatzen jarraitu behar dugu, alarmismori gabe, amore eman gabe eta determinazio guztiarekin. Dugun onena emanez, asmatuko dugu. Ez dut inolako zalantzarik. Konfiantza osoa dut gure herriarengan. Konfiantza osoa zuengan. Onena opa izuet 2026rako. Zorionak eta urte berrion.